EH Bildu lehen indar municipalista gisa sendotu da, izan ere, 145 alkatetza lortu ditu aurreko legegintzaldian baino 21 gehiago. Kasu batzuetan, PPren botoak erabakigarriak izan dira EH Bilduren alkatetza batzuk galarazteko. Kaixo eguerdion, EH Bildu lehen indar municipalista gisa sendotu da, izan ere 145 alkatetza lortu ditu aurreko legegintzaldian baino 21 gehiago. EAJak atzeraldi nabarmena izan du 92 alkatetza lortuz. PP aldiz igoera bat izan du 71 zinegotzi lortu ditu Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. 2019an baino 16 gehiago. Bestetik, Etxerat elkarteak 20. Batzar Nazionala ospatu du asteburu honetan Iurretan. Bertan iragarri duenez, Etxeratek euskal presoen senidei babesa emateko lanean jarrituko du. Errealitate berriak erekin dakartzan beharretara nola egokitu eta erantzun hausnartu dute. Eta adierazi dute oraindik 158 preso politiko, 17 errefuxiatu eta 5 deportatu daudela oraindik Euskal Herrira itzuli ez direnak. 20 urte beteko ditu Etxeratek datorren urrian, eta Batzar Nazionala hasi aurretik Eneko Abasolo Abarkasek agurra egin die bertaratu direnei. Eta iraultza txikien akanpada egingo dute Izarran uztailaren 19tik 23ra. Helburua Euskal Herriko mugimendu sozialen artean elkartzea eta horien arteko loturak egitea da. Herri mugimenduetatik eta herri mugimenduetako atortutako topaketa da eta 3. aldia dute aurtengoa. Modu horretan, landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diote. Horrez gain eskaintza kulturala eta aisialdirako tarteare eskainiko dute. Kanpaldia Ustuño parkean egingo dute. Eta Deportibo Alavés lehen mailara itzuli da urte bete ondoren. Gloriosok beristerako 6. igoera lortu du Levanteren aurka. Asier Villalibrek luzapenaren azken minututan penaltiz jorritako gol batek gozatu du igoera babazorroa. Taldeak zaleekin ospatuko du igoera astelen arratsaldean Andra Maria Zuriaren plazan. Jaia 5 erdietan hasiko da eta jokalariei harrera egingo zaie bertatik, plazatik. Taldea arratsaldeko 7etan irtengo da autobusarekin Mendizorrotzatik. Autobusak Gasteizko kaleak zargatuko ditu eta erdigunera 8:04 gutxitan iristea espero da. Kaleak urdinez eta zuriz zintzilatuko dira gloriosoaren igoera berria ospatzeko. Eguneko titularrak epatuta, heldu dezaiogun eguneko gai nagusiari. EH Bildu lehen indar municipalista gisa sendotu da. Izan ere, 145 alkatetza lortu ditu aurreko legegintzaldian baino 21 gehiago. Arnaldo Otegik udal osaketen balorazioa egin berri du ikusi. Argi gelditu da, Euskal Herria Bilduk irabazi zituela hauteskunde hauek botoetan, eta Euskal Herria Bildu dela Hego Euskal Herrian lehen indar municipalista. Garbi dago, ziklo politiko berri baten inguruan berretsi egin dela, nolabait ere badagala tendentzia sozial eta herritar bat Hego Euskal Herrian. Ikusiko dugu tendentzia hau konsolidatzen den edo ez, datozen zita elektoraletan, baina konbentzituta gaude askotan esan dugun bezala eta urtea daramagu esaten Euskal Herritarrek Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian, Euskal Herria Bildu defenditzen dituen balore, konpromiso, proiektu, proposamen eta printzipioekin gero eta gehiago bat egiten duela.
Eta orain Bizkaiara joko dugu Aiara Durreta lankidearekin bat egiteko. EAJak nagusitasuna lortu du oraindik orain Bizkaian aginte makila baitu 51 udalerritan. Eta EH Bilduk aldiz 51 udaletan. Edonola ere EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Jeltzalei Alonso Otegi, Bermeo, Lekeitio, Plentzia eta Sopela kendu dizkiete Bizkaian. Ez da hala, Aiara? Eratu dira Bizkaiko udalak EAJak nagusitasuna du oraindik orain. Izan ere, aginte makila du 51 udalerritan, EH Bilduk 51etan, herri plataformek 12etan eta PSek 4etan. Jeltzaleek Bizkaiko hiriburuan agintzen jarraitzen dute, bozken gehiengoa lortu ondoren, hori bai, 2 zinegotzi galdu zituzten. Eta EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Izan ere, koalizioak jeltzalei Alonso Otegi, Plentzia, Lekeitio, Sopela eta Bermeo kendu baitiete. Eta azken horretan orain argitu beharra dago nork hartuko duen aginte makila. Izan ere, koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten, eta akordio horri esker Asier Larrauri EH Bilduko ordezkaria izendatu zuten alkate, baina aginte makila hartu eta ordu gutzira bere dimisioa aurkeztu zuen, autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu oste. Udalbatza berria osatzeko Eratu dira Bizkaiko udalak EAJak nagusitasuna du oraindik orain, eta aginte makila izango du 51 udalerritan, EH Bilduk 51etan, herri plataformek berriz 12 udaletan eta PSek aldiz 4etan. Hala ere, alderdi abertzaleen arteko aldea txikitzen doa. EAJak bozka gehien edukiarren alderdi subiranistak ordezkariak handitu ditu. Izan ere, naiz eta nagusitasuna mantendu, EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Jeltzaleei kendu diete Alonso Otegi, Bermeo, Lekeitio, Plentzia eta Sopela. Hori bai, EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Bilbon adibidez, Juan Maria Burto alkate izendatu dute 3. PSek Portugaleteko alkatetzari eutsi dio. Izan ere, Mikel Torresek gehiengo osoa lortu zuen maiatzaren 28ko hauteskundetan. Bestalde EH Bildu nagusi da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan, eta batzuetan Elkarrekin Podemos edo tokian tokiko plataformen babesari esker. Baina beste zenbait herritan egoera ez da argitu azkenera arte. Durango izan da esangura politikorik handiena duen plaza. EH Bildu izan zen garaile 9 zinegotzi lortuta aurrekoan baino 2 gehiago. Baina EH Bilduk eta herriaren eskubideak plataformak osatutako blokea eta EAJaren eta PSren artekoa berrinduta daude. 10 zinegotzirekin eta PPren zinegotziak izan du giltza. Hala Mireia Elkoribide jeltzailea egindu alkate. Gernika Lumon EH Bildu izan zen garaile, baina Jose Maria Gorroñok aginte makila du Gorroño buru den guztientzako herri plataformak jeltzaleekin akordioa lortu ostean. Eta Bermeon, koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten Asier Larrauri alkate izateko. Baina aginte makila hartu eta ordu gutzira, Larraurik dimisioa aurkeztu zuen autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ondoren. Eta Maider Etxebarria Gasteizko alkate izendatu dute. EAJ eta PP alderdien babesarekin, alderdi sozialistaren alkategaia Gasteizko alkate izango da. Gauzak horrela, Gasteizen gobernatuko duen lehenengo emakumea da Etxebarria. EH Bilduk 9 boto lortu zituen Elkarrekin alderdiaren botoi esker. Arabako beste udalerri dagokienez, besteak beste Ainizte Gastaka aukeratu dute alkate Laudion. Maider Etxebarria Gasteizko alkatea izendatu dute. Gasteizen aginduko duen lehenengo emakumea da hain zuzen ere. Guztira 18 boto lortu zituen, EAJaren eta PPren botoak. Izan ere, PP alderdiaren sostengua ezinbestekoa izan zen gehiengoa lortzeko. EH Bilduk berriz 9 boto lortu zituen, Elkarrekin Podemosek euren 2 botoak eskaini zizkion. Gauzak horrela PSek eta EAJak akordioa sinatu dute, legealdi honetan PPren sostengua oso beharrezkoa izango da, baina alderditik azpimarratu dute ez dela hain erraza izango. Berretsi egin nahi dizuet egonkortasuna, hurbiltasuna eta akordio nahia eskaintzeko asmo sendoa. Dar estabilidad, de dar seguridad y de dar certidumbre a las instituciones vascas y en concreto al Ayuntamiento de Vitoria. Hoy hemos tenido un papel clave, pero lo vamos a tener todavía más allá, más importante a partir de mañana, precisamente para dotar de estabilidad a Vitoria-Gasteiz. Gu, maitasunagatik sartu ginen politikan. Herri honekiko maitasunagatik. Y por eso seguimos aquí.
Alderdi sozialistaren erabakia ulertezina da eta etsigarria da, eta herritar asko eta asko zapuztu ditu. Bestalde, Arabako udalerriei dagokienez, EH Bilduk eta Omiak Laudioko udal gobernua osatu dute, eta Aintzane Gaztaka izango da alkatea. Orain arte, Ander Añibarro jeltzalea izan da. EH Bilduk ere aginduko du Aiaran, Zuian, Azparrenan, Legution, Agurainen eta Oionen. EAJak berriz Zigoitian, Kuartangon, Amurrion, Guardian eta Argantzunen aginduko du. Azkenik PPek Bastidan eta Trebinun lortu du alkatetza eta Iruña, Okan eta Zambranan PSek. Gipuzkoako udal gobernuetan ostera aldaketa asko izan dira. Hondarribian Abotsanitz plataformarentzako da aginte makila, azken hamarkadan EAJ agintean egon ostean. Deban Subiranistena zen udal gobernua EAJarena da orain. Andoainen, Arrasaten, Errenterian, Ordizian, Pasaian eta Tolosan EH Bilduk hartu du makila. Bestalde Zarautzen, Beasainen eta Elgoibarren agintea mantenduko dute jeltzaleek eta Eneko Goiak eutsiko dio Donostiar alkatetzari. Aginte makilen lekuko hartuta ekin diote agintaldi berriari. 4 urte aurretik erronka askorekin. Gipuzkoari dagokionez aldaketa asko egon dire estreinatu berri dituzten udal gobernuetan. EH Bilduk gorakada nabarmena izan zuen hauteskundeetan, eta horri jarraiki iritsi dira negoziaketa prozesuak. Jeltzaleek eta sozialistek aginte eskuratzeko orain arteko akordioari eutsi diote zenbait kasutan, Donostia dugu adibide. Eneko Goia izango da beste 4 urtez alkate, 2015etik egiten ari diren jardunari segida emanez. Zarautz, Beasain eta Elgoibar bezalako udalerri garrantzitsuetan ere agintea mantenduko dute jeltzaleek. Hondarribian ostera Abotsanitz plataformarentzako da aginte makila. Azken hamarkadan EAJ egon da agintean, baina tradizio hori hautsi eta EH Bilduren babesarekin Abotsanitzek aurre hartu die jeltzaleei. Deban berriz bestelakoa gertatu da. Subiranistena zen udal gobernua EAJarena da orain Deba Elkarrekin Podemosera lotutako plataformaren babesarekin. Erabaki hori dela eta Elkarrekin Podemosek hautsi egin du plataforma horrekin zuen harremana. Esanguratsua izan da Debako kasua, Elkarrekin Podemosek EH Bilduren alde egin baitu lurraldeko herri askotan. Esate baterako Arrasaten, Errenterian, Ordizian, Andoainen eta Pasaian. Era berean Tolosan aginte makila koalizio abertzaleak lortu du, hauteskundeetan EAJari gailendu ostean. Azpeitian ere agintari hautsiko dio. Sozialistei dagokienez esan bezala Andoainen eta Pasaian udal gobernua galdu dute tradizioa hautsiz, baina PSek Iruni, Eibarri, Lasarte Horiari eta Zumarragari ere utziko die, EAJaren babesari esker. Eta eskuinaren alkateen legealdia iritsi da Iruñeko udalera eta baita Nafarroako beste herri handietara ere. PSNren boto zuriek eta EH Bildurekin akordiorik nahi egin ez izatea bidea arraztu dio UPNri. Iruñeko udalean, PSNek eman dio alkatetza eskuin muturreko Kristina Ibarrolari, bere botoak zurian emanez. Izan ere, 3. bideari ezezko biribila eman zion EH Bilduko militantziak udal osaketa aintzinetik egindako batzarrean. Aho batez, onartu zuen Joseba Siron alkategai moduan aurkeztea, eta hartara bertza hautagairik ez babestea. Beraz, Koldo Martinez ere ordezko aulkira joan da. Iruñeko udalean, UPN beraz, irabazle. Tuteran, Herriberako hiriburuan, UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate berriz ere. Lizarran, UPNeko Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila. Barainainen, UPNeko Maria Lekunberri irabazle. Eguesibarren, UPNeko Xurine Peñas alkate. Tafaia izan da, Nafar herri handietan EH Bilduk irabazi duen alkatetza bakarra. Nafarroko udal eraketak ere bi txikeriak ekarri ditu berekin. Adibidez, Garesen EH Bildu heldu da garaile UPNeko 2 lagunen botoari esker. Orain dimititu beharko dute, por cierto. Etxarri Aranatzen UPNren zinegotzi bakarrak erridikuloa egin zuen kargua zinegiterako orduan, berezakutik Espainiari kurrina ateratzerakoan. EH Bilduko 11 zinegotzien aintzinean. San Adrianen, Peperen eta Voxen 2 zinegotzien sostengua izan du UPNek.
Eskuinaren erreinua heldu da 4 urterako Nafarroako udal aunitzetan. Eta eratu da dagoeneko ere Nafarroako parlamentua udala eratu eta aurreko egunean hain zuzen. Ez da ezuste berezirik izan, geroa baiko Unai Ugalde izango baita parlamentuko presidente. Nafarroako parlamentuaren osaketan etzen ezustekorik izan eta Ugaldek kargua berretsi zuen. Mahaia anitza izan da berriz, gehiengo aurrerako arrastoekin. Udalak eratu bezperan eratu dira legebiltzarreko mahaiak Nafarroan. 2019an alderantziz izan zen. Gogoratu dezagun PSNren eta Geroa Bairen arteko negoziazioetan tirabirak izan ondoren, heldu dela parlamentuaren eraketa bilkura. Bi alderrietako tentsioa agerikoa izan da, baina edonola ere, esperotako emaitza jaso da. PSNren, EH Bilduren eta Zurekin Nafarroaren aldeko botoekin, Geroa Bairen Unai Ugalde heldu da berriz presidente. Gainontzeko 4 postuak ere ezustekorik gabe banatu dira. PSNren Ainhoa Unzu izanen da presidente ordea eta UPNren Juan Luis Sánchez de Muniain bigarren presidente ordea. Lehendabiziko idazkaritza UPNren Yolanda Bañezek eskuratu du eta bigarren aldiz EH Bilduren Mikel Zabaletak. Finitzeko aipatzeko ere, Vox eta Zurekin Nafarroa maitikat gelditu direla. Bestetik, Etxerat elkarteak 20. Batzar Nazionala ospatu du asteburu honetan Iurretan. Bertan iragarri duenez, Etxeratek euskal presoen seridei babesa emateko lanean jarraituko du. Zenitarteko zein lagun, etxe ondoan baina kartzelan, besteak etxetik urrun. Bide berrian gogor lanean, denok behar dugu jardun, gure etxetan falta direnak, etxera ekarri ditzagun. Eta Gasteizko Mitxelinek ez du lan hitzarmena babestu, baina bai estatuko gainerako lantegiek. Gasteizko langileek bozketa masiboa egin zuten ostiralean, ia 90% parte hartzearekin. Enpresak eskainitako azken proposamena ez dute babestu Gasteizen, hala ere gainerako lantokietan oro har hitzarmen kolektiboa onartu dute. Langileen 89%k parte hartu zuen erreferendumean. Gasteizko lantegiak ez zuen babestu enpresak egindako azken proposamena. Lan hitzarmenaren aurkako 2006 boto jaso ziren eta 1093 aldeko boto. Hala ere, gainerako lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten. Hau da, erreferenduma estatuko lantegietarako batera zenbatu zen. Gauzak horrela hitzarmen proposamenaren aldeko baiezko boto aldeztuarekin gailendu da. Beraz, konpainiak baieztatu duenez Mitxelineko zuzendaritzak eta sindikatuek multinazionalaren 2023-2026 hitzarmena sinatu dute Almeria, Aranda de Duero, Valladolid eta Gasteizko lantegietarako. Enpresako zuzendaritzak adierazi du ekitaldi honekin amaitutzat ematen dela 2023-2026 aldirako hitzarmen kolektiboaren negoziazio prozesua. Bestetik, ekainaren 29tik aurrera LAB osalaren parte hartzen hasiko dela jakitera eman du sindikatuak. Zehazki Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko. Erabakiaren berri emateko sindikatu abertzaleak agerraldia egin du gaur goizean eta bertan izan da Aiara, konta iguzu.
Osalanen parte hartzen hasiko da LAB sindikatua ekainaren 29 aurrera, eta erabaki horren berri emateko gaurkoan prentzaurrekoa egin du LABek Bilbon duen egoitzan. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi, eta langileen osasunen aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko hartu du erabaki hori sindikatuak. Osalanen parte hartzearen erabakia biltzar nagusietan hartutako bi helburu nagusiei jarraitzen die, batetik kontrabotere ikuspegi batetik langileak antolatuta eta kapitalari eremu guztiak lehiatzea, eta bestetik langileen osasunaren aldeko borroka indartzea. Momentua da, lan osasunaren defentsan eta bereziki prebentzio neurriak hartzearen aldeko presio dinamika aktibatu beharra dago, aktibatzen hasi gara, eta presio dinamika horrek integrala izan behar du, alde batetik lantokietan, kalean ere bai, eta baita ere esparru instituzionalean. Baita ere Osalanen eta Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan ere, presio hori areagotu beharra dago, exigitzeko langileon bizitzak babestuko dituzten neurriak har daitezen, eta langileok gure bizitzak eta gure osasuna lantokian utz ez dezagun. Eta abiadura handiko trenari helduko diogu, orain izan ere Lakuntzatik Ezkerra joan daiteken korridorea egiteko zundaketa lanekin hasita daude dagoeneko. Nafarroa aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzean hasi ziren eta ekaina hasieran Goioren hasi ziren Atango iurretan. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñetik Gaztizera joango litzatekeena, eta Arkaitz Losarko Sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu, zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Espainiako gobernuak bi aukera ditu Nafarroko HT eta Euskal Herrikoa lotzerako orduan. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gaindakar askoz laburragoa dela, baina bi aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu AHT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da, gutxi gora bera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte. Bada Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzan hasi ziren, eta ekain hasieran Goierren hasi ziren, Ataungo lurretan. Ataungo udalak zundaketak egiten hasi izana sorpresa hartu du. Zulaketak egiteko informazioa jasoa zuten udaletxean, baina informazio gehiago eskatu eta kokaleku aldatu zuten, partikular baten lurretan kokatuz. Udalak horren berri izan orduko bertara joan eta zundaketa gerarazi zituen, baina dagoeneko 6 metroko sakonerako zuloa eta material erauzketa egina zeukaten. Udal baimena beharrezkoa da horretarako, eta ez zutenez bertan bera utzi dituzte zundaketa lanak momentuz. Testuinguru honetan egiten ari diren makroproiektuaren aurka mobilizatu ziren iraganilean Ataunen. Bien bitartean Inigo Urkullu lehendakariak Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuari eskatu dio Atlantikoko makroeskualdea lehenesteko. Lehentasunezkotza jotzeko arrazoietako bada Hego Euskal Herriaren eta Europa iparraldearen arteko trenbide eta energia konexioetan indar egitea. Frantziak Euskal Herrikoaren iparraldeko lotura 2052 atzeratu duen honetan. Eta Bilboko Alde Zaharrean herritarren erreakzio solidarioa eragin du udaltzaingoak saltzaile ibiltari gazte batzuei materiala konfiskatu izanak. Udaltzaingoaren jardueren lekuko izan dira herritar asko eta astelehen honetan elkarteratzea deitu dute Manteroen alde arratsaldeko 7:00.
Eta Pablo González kazetariak emaztearen eta seme zaharrenaren bizita jaso du espetxean. Dagoeneko 16 hilabete daramatza Polonian espreso, familiak salatu duenez, oraindik ez dute haren aurkako karguen berririk, ez da epaiketarako datarik ere. Mimos nahiko baju topa dut, berak ez dugu lertzen zeitzen dugu nondino 16 hilabete nostinan, zeitzik ez dugu nintzen aurrera beran kasuek, entzuten dugu ganera zelan amengo kanpo harremanetarako ministroek esaten duen beran aurkako kargueko zela arrezi dizen, da berak ez dut zezautzen, berak ez dakizentu dizen, abogau epez, eta ikusten dugu beran burue babesgabe orduan animo aldetik apurba baju topa dut. Nez eta egun horretan posik egon zemie ikusitxe, ama ikusitxe, inbeste denbora nostien, ni ikusi naben zelan, ja isolamenduek eta kaltea itzentza. Eta iraultza txikien akanpada egingo dute Izarran uztailaren 19tik 23ra. Helburua Euskal Herriko mugimendu sozialen artean elkarteratzea eta eren arteko loturak egitea da. Modu horretan landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diote. Horrez gain eskaintza kulturala eta aisialdirako tarteare eskainiko dute. Kanpaldia Ostoinuko parkean egingo dute. Landa eremuari eta herriko txikitasunari garrantzia eman nahi diogu. Hiritik egitaragoak deszentralizatu eta beste era batean enfokatzeko aukera emanez. Iraultza txikien akanpadaren helburua Euskal Herrian ditugun herri mugimenduen eta borroken arteko saretze bat egitea da. Eta baita gure artean ezagutzera ematea eta elkar indartzea ere. Itako 3. edizio hau ere Euskal Herriko borroken eta herri mugimenduaren isla izango da. Horren bestez, helduleku berrien gana jo nahi den honetan, Itako espazioa eztabaidarako baliatu nahi da. Era berean, ahotsan hitzen presentzia bermatzen saiatzea izan da gure helburuetako bat. Hitzaldiak, tailerrak, kontzertuak, jolasak, bazkalosteko tarte goxoak, auzolanak, konplizitateak eta beste hainbat izango dira akanpada honetako txinpartak. Eta feminismoaren, ekologismoaren, elikadura burujabetzaren eta antikapitalismoaren haize iraultzaileekin ausputuko ditugu besteak beste. Eta Gasteizko Txosnek 2023ko jaietarako abesti ofiziala aurkeztu du. Abestia Inigo ETS, Dupla, Agus Korrontzi eta Jose Lonaiak talde eta artistara barrek egin dute GTS izenpean eta aurtengo lelorrekin jarraituz, etorri gugana zuzara hemen falta den bakarra dio kantuak. Zuk ere baduzu lekua, hemen gaude gu etorri gugana. Ala bim, bom, bam, zurito kubata txakoli patxaran. Yetraki mazin, ajeak gogor, jotzen da bil. Azkena tatxera, no hay manera. Parrandak irabazi dit, erruduna beti da bera. Nintzen atera behar, baina karpan sartu zara. Ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zen gozoa, despentsazio hau. Betirako izortu dugu herri berri bat, bidean izerdita. Eta Deportibo Alavés lehen mailara itzuli da urtebete ondoren. Gloriosok bere historiako 6. igoera lortu du Levanteren aurka. Asier Villalibrek luzapenaren azken minututan penaltiz jarritako gol batek gauzatu du igoera babazorroa. Arratsaldean festa handia espero da Gasteizen igoera ospatzen jarraitzeko eta gloriosoari harrera egiteko. Zudira jaikitzeagatik, etzipena adore bihurtuz,
Zorian ez nokat zapaldutik munduko mugak apurutu. Beti egan gaztelur horrera, bandera besoan hartuta. Historiaren horrietan, noble naiz gaitumuta. Betor beste urteko arrotasun garbia, alde eginak astu barik bizturik beren argia. Ekaitzea ipaparra eta markagailua domatu, alabezontzia pa. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko dio orain gaurkoan Josu Aztirirekin egin dugu hitzordua. Orain NLP teknologiak languneko koordinatzaile nagusiarekin. Bada 12:30 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gurekin Josu Azteria, Oraiko koordinatzailea, ondo etorri. Egunon. Eta tira, zer baino lehen, orai langunari berari zorionak, izan ere urtebetetzea ospatzen zabiltzate, bere horretan lehenbiziko urtebetetzea konta iguzu zer suposatzen du honek, nola iritsi zarete alako urte muga honetara? Bai, orain urtebete martxan jarri genuen orai NLP teknologiak, Eluiar Fundazioaren apustu estrategiko bat izan zen, adimen artifizialaren esparruan jauzi handi bat egiteko. Eta 3 helburu genitun, agente teknologiko garrantzitsua bilakatzea hizkuntzaren prozesamendu automatikoan, adimen artifizialaren esparru garrantzitsu horretan. Teknologia hori gero merkatura modu azkarragoan eramatea eta gainera eraikitzen edo fabrikatzen genuen teknologia modu sozial baten, ikuspegi etikoekin garatzea eta lehenengo urte honetan esan dezakegu helburu horiek edo behintzat hasieran jarri genituenak bete ditugula eta ospatzeko moduan gaude bai. Baina aipatu duzu ez nola muinean baden adimen artifiziala bera, ez dakit baina esautzen zuenarentzat ez nola funtzionatzen duzuen edo zer nolako proiektuak garatzen dituzuen? Bai, adimen artifizialaz asko hitz egiten da, ezta? Adimen artifizialak esparru desberdinak ditu, bada irudiaren tratamenduarekin lotutako guztia, ez? Biometrika eta alor guzti hori. Gero beste bat badago gehiago robotikarekin eta arrazonamendu automatikoarekin lotutako, eta 3. esparru bada hizkuntzaren prozesamendu automatikoa. Orain arte gutxiago hitz egiten zen, baina gaur egun adimen artifizialeko esparrurik garrantzitsuena dela esango genuke, eta bere helburua da hizkuntza ulertu, makinak hizkuntza ulertu eta sortzea. Adimen artifiziala baldin bada, gizakiok ditugun gaitasun kognitiboiek simulatzeko, emulatzeko disiplina teknologikoa, gure gaitasun kognitibo garrantzitsuena zein da hizkuntzaren ulermena eta sorkuntza. Horregatik esaten da hizkuntzaren prozesamendu automatikoa adimen artifizialaren muinean dagoela, eta hori egiten du oraik hizkuntzaren prozesamendu automatikoan, ikerketa eta garapena eta soluzio teknologikoak eskaini enpresa eta erakundei. Baina aipatu dituzun guzti hauei, tiraka hainbat proiektu ezberdin garatu izan dituzu azken lehenbiziko urte honetan, ez da inolako harrera izan duten, zer nola hartu duen bertoko industria panoramak? Bai, gu egia esan, 21 urte badaramagu mundu honetan, ez? Eta bai ikusten gendun, olatu handi bat zetorrela, 3. olatu bat zetorrela, eta horretarako ongi prestatu behar gendunla, ez? Eta horretarako ezagutza
zientifiko propioa garatu behar genuela Euskal Herrian, eta gero hori enpresetara eraman. Guk sentsazio bat bageneukan, adimen artifizialaz asko hitz egiten zela, baina gero produktuetara edo aplikazioetara eramatean ez geundela hain indartsu, eta horregatik izan zen apustu hori. Eta esan dezakegu oso harrera ona izan dugula. Momentu honetan Euskal Herrian dagoen ikerketa proiektu garrantzitsuenetako bat lideratzen ari gara, hizkuntza eredu neuronaletan, elkarte deialdiko proiektu bat. Toronton izango gera laizter bi paper aurkezten, hizkuntza eredu neuronalak dira GPT-aren atzean dauden antzeko ereduak, baina guk euskararako eta baliabide burriko hizkuntzentzat lan egiten dugu bereziki, eta baita ere espainera eta antzeko hizkuntzekin. Gero fabrikazio aurreratuan ere proiektu garrantzitsuak ditugu, ulma batekin edo ibilgailu automatikoan, ahots bidezko interakzioa bilatzeko, eta gero azkenik nolabait balio etikoa duten proiektuak ere garatzen ari gara, baliabide urriko hizkuntzen garapen teknologikoa bultzatzeko linguatek bezala, edo aurrentzako hizkuntza ezagutzaile bat garatzen ari gara ikastolen elkarteekin eta Nafarroako sortzen eta sehaskarekin, edo emakumeen presentzia hedabide digitaletan modu automatikoan neurtzeko proiektu bat ere badaukagu emakunderekin. Adibide batzuk jartzearren. Eta ez dira gutxi adibideak izateko. Zentzu horretan, aipatu dituzu hainbat eta hainbat lankietza baita ere hor, garapen guzti hauetan ere administrazioaren papera ez bestekoa izango duzue? Bai, administrazioak paper garrantzitsua dauka dudari gabe ikerketa eta garapena bultzatzeko momentuan. Azkenean ikerketarako garapen ikerketa egiteko batez ere heldutasun maila txikiagoko alorretan funts publikoak ezinbestekoak dira, eta are gehiago gure esparruan. Eta baditugu erakundeen babesa badaukagu, baina egia da ikerketa proiektu horiek funts publikoiek lortu egin behar direla, oso lehiakorrak direla. Hidrogeno berdea, antzeko proiektuekin lehiatzen garelako, eta orduan guri esfortzu handia suposatzen digu, baina ikusi da gaitasuna badaukagula antzeko proiektuekin lehiatzeko. Eta ez bakarrik Euskal Administrazioan, esaterako Europako Komisioak lagundutako proiektu bat daukagu momentu honetan eskuartean, Multilingtool izenekoa, plataforma bat da, azpidatzi eta bikoizteko gai izango dena ingelesez, euskaraz, katalanez, galegoz eta frantsesez eta gaztelaniaz. Eta Espainian ere Next Generation deialdiaren barruan baditugu ere proiektu garrantzitsuak. Baina justu orain hau kontatzen zabiltzala, goiz honetan lagun batek behaltzen zidan bideo bat azken hitz egiterako orduan, itzultzeko hori froga horixe egiten eta harrituta azaltzen zen, tagia da gure artean geroz eta gehiago erabiltzen ditugula orain arte espero ez dituen tresnak, gure nahi esaterako orai garatutako Elia eta aditu plataformak erabiltzen ditugu, nolako bilakaera izan da, azken urteetan horixe dagoeneko ere normaltzat hartzen ditugulako tresna hauen erabilerak. Bai, hemen egia da, hirugarren olatu bat esan dutela lehen, baina aurretik egon da bigarren olatu bat, 2013tik aurrera ikasketa automatikoaren inguruko estrategiak nagusitu direnean. Teknologia horiek ezkenean adibideetatik ikasten dute, eta adibide horietatik eratortzen den ere simulatzeko gai dira, eta olatu hori ongi harrapatu genuen eta orduen sortu genuen Elia, itzultzaile automatikoa, Eluiar hizkuntza teknologia unitateak arrakastaz merkaturatzen duena, eta ondoren etorri zen aditu, transkripzioak eta azpititulazioak egiteko aukera ematen duen plataforma. Eta hirugarren bat ere atera du Eluiarrek orain gutxi, orairen teknologiarekin hizketaren sintesi naturala, sintetikoa egiteko plataforma bat.
Eta gainera, horixe, olatuak aipatzen dituzu, ez dakit agian guretzako, ez? Azkar doazen olatu horiek, zuek beste perspektiba batetik erreparatzen diozue agian, ez? Aldaketa hauei, baina etorkizun hurbil batean, ez? Orain aipatzen zenituen tresna horiekin zer ikusia dutenetan horiek aintzat hartuta zerekin topatu gaitezke? Ba, egia esan, gu adi gaude, baina ia da 3. olatu hau nola GPT-rena eta ChatGPT-ren atzen duen hizkuntza eredu neuronalena oso olatu handia dela. Azkenean, sistema hauek testu korpus izugarriekin lan egiten dute, konputazio ahalmen izugarri batekin, eta orain arteko artearen egoera, batez ere hizkuntzaren sormenean, hizkuntzaren sorkuntzan, laburpen automatikoan, edo galdera bat egin eta erantzuteko ahalmen horretan, hizkuntza sortzeko gaitasun horietan sekulako jauzia egin du. Orain arte, itzulpen automatikoan edo ulermenean, orain arteko sistemekin eta arkitekturekin emaitza oso onak zeuden, baina hizkuntzaren sorkuntzan ez hainbeste, eta sistema hauek hori eraldatu dute. Orduan, zein da gure erronka? Gure erronka izan behar du baliabide gutxiagorekin eta konputazio ahalmen gutxiagorekin eta gainera ikuspegi etiko bat txertatuz, nola lortzen dugun kalitate handiko teknologia garatzea. Eta zabatzuk behintzat gure teknologiak hobe egin ditzan GPT-aren ahalmenak baino. Hori da, momentu honetan daukagun erronka handienetako bat, esango nuke. Horrexegatik ere ez, baduzu tresna nagusi euskara bera, edo euskararen baitan lan egitea, hizkuntza txikiak ere aipatu dituzu hor, zer nolako alderaketak agertzen zaizkigu ezakite, hizkuntza prozesamenduen bueltan egiten diren lanak mundu mailan, ez, zein hizkuntzarekin lotuko diren eta euskarak zer leku duen hor? Bai, lehen da bizi gauza bat, hasieran, euskara aipatzen danean, egia da, baliabide gutxiago ditugula, ezta, baina Espainia ere ez dago, estatu askoren laguntza dauka, milioi askok hitz egiten duten mundua, baina ingelesarekin alderatuz, honek ere eragin dio. Esan, baliabide urriko hizkuntzei buruz hitz egiten dugunean, euskaratik haratago ere komeni da batzutan, batez ere olatu honekin hitz egitea, ezta? Eta, guk dauzkagun zailtasun handienak batez ere datuetan daude, ezta? Guk sekula ez dugu eukiko bilioiak dituen, edo trilioiak dituen korpus handi bat, ez? Hortarako orduan, asko ikertu behar da. Guk ditugun ahalmenekin, nola lortu gaitasun horiek, baino ez da bakarrik euskararentzat importantea. Ze enpresak, ze euskal enpresak, eduki dezake ahalmena horrelako sistema bat garatzeko edo aplikatzeko, konputazio ahalmena handi bat ere behar balin badute. Guk uste dugu euskararen eszenatokiak balio dezakela, baita hizkuntza askorentzat, baina baita ere gure ekosistema sozioekonomikoan gauzak beste modu batera eginez, teknologia hori hobeto txertatzeko. Euskararena izan daiteke bide erakusle bat, hizkuntza askorentzat, baina baita ere beste eszenatoki txikiagoetara teknologia hau modu arrakastatsuan eramateko. Edo nola ere ez, hizkuntza bati berari nolako ekarpena egin diezaioke adimen artifizialak? Bai, gaur egun hizkuntza bat ez badago ingurune digitalean eta adimen artifizialean galduta dago, ez? Momentu honetan beste ez da bakarrik teknologiaren esparrua, beste alorretan ere osasuntsu egon behar du, baina gaur egun badakigu teknologiaren esparruan eta adimen artifizialean ez bazaude zure hizkuntzaren etorkizunak ez daukala etorkizunik. Hori alde batetik, orduan hor esfortzu handi bat egin behar da, baina guk beti aldarrikatzen dugu baita ere adimen artifizialak euskararen garapenean izan ditzaken potentzialitateen inguruan. Bat esan dut, bide erakusle izan daitekela, baina bestetik
euskararen presentzia nolabait nagusia izateko ez dago arazorik eszenatoki eremu batzuetan. Zure ondokoak euskara ez jakinez arren, zu ulertzeko gai izango delako, transkripzio sistema eta itzulpen sistemekin. Nik uste beste aukera asko irekitzen zaizkigula, edo udal administrazioan edo enpresetan, adimen artifiziala euskara planetan modu intensibo batean txertatuz, bestelako eraldaketak eta bestelako eskuartzeak martxan jarri daitezke, edo beste adibide bat jartzearen, hizketaren sintesia euskeraz sortzeko modu kalitatea handian gaitasuna balin badaukagu, zergatik ez ditugu ikusentzunezko pila bat bikoizten. Egia da, hemen badagoela debatea, bikoizlarien kontua eta bar, baina ez ditugu bikoizten, gaur egun ez ditugu bikoizten. Orduan, gai izan gaitezke olako ikusentzunezkoen esparruan badukiak kasuz gehiago izaten euskeraz, olako teknologiekin. Orduan, nik uste dut, hitzein behar dela aukerez modu gehiagotan hitzein behar dugula bai. Ez da, gainera izan ez, aukera horiek baliatuta ez, tira euskarak pantailetan duen presentzia tarteka aipatu dela ez, iraulia litzateke egoera bera. Bai, hori da, eta ez bakarrik euskararen eramateko, baizik eta, Demagun Hamaika Telebistak programa on bat balin badauka, azpititulatu, eta katalanez jarri, galegoz jarri, ingelesez jarri, frantsesez jarri, eta hori ere nazioartekotzeko, ez? Edo, aukera desberdinak, ez? Momentu batean, interesadakizuke gaztelaniaz azpititulatzea, zure programa hori, zure eduki hori ere zabaldu nahi dezulako, ez? Bi norabidetakoa izan daiteke aukera hori. Zure euskeraz produzitzen dugun hori gehiago zabaltzeko, eta kanpoan interesgarria den oro, euskeraz ere jartzeko. Ez gero gainera egia da, geroz eta gehiago hitz egiten dugula, edo entzuten dugula adimen artifizialaren bueltako kontu ezberdinak ala ere ez, ez ditugu barneratuta gizarteak berak ez dugulako ezagutzen, edo eta, ez dakit ez, zuk azaldu ditzazkezun kontu guzti hauek ez ditugulako barneratzen, eta egia da hor jenerik kezkak asaltzen zaizkiola ez, behar ginekin, ez dakit, itzulpen gintzaren kasuan esaterako ez, langile horiekin zer, edo nola erreparatzen diozue afera honi? Kezka normala da. Azkenean, uste dugu teknologia honek inpaktu handia izango duela, ez? Eta, baude estudioak eta batez ere eragin handia izango duela idatzizko sorkuntzan eta idatzizkoarekin lotuta dagoen lanbideetan. Azkenean, sistema horiek oso ondo idazten badute, eta gu egiteko gai garen gauza asko egiten badituzte, gure lanpostuetan bermoldaketa bat eskatuko du, ez? Baina hori askotan pasa izan da, ezta? Holako teknologia bat sartzen denean, lanpostuak eraldatu egin behar direla. Nik uste, ikuspegi horretatik begiratu behar da, ez? Itzulpen automatikoaren kontuan ere, gertatzeko arriskua edo hitz egiten zen, ez? Baina gure etxean ikusten dugun, ez? Itzultzaileek, itzulpen automatikoa barneratu dute, baliabide bat gehiago bezala beraien lanean, prozesuetan aldatzen dira, baina lanpostuak hor jarraitzen dute eta eraldaketa bat gertatu da, ez? Eta iruditzen zait hortik joango dela, ere ez dela izango egun batetik besterakoa, pixkanaka moldatzen. Joango gera, baina jakitun, aldaketa bat ekarriko digula, ez da. Zentzu horretan ere orain gutxi hitz egiten ditu zineten ez edabietan, eta batez ere euskarazko edabideetan guzti honek etorkizun batean ez, jasan ditzakeen aldaketak hor, zer azpimarratzen zen edo etorkizuneko argazki hori edabietan nola datorkigu? Ekimenek antolatutako jardunaldi batean izan ginen, eta Itziar Kortez Hizkuntza Teknologia Unitateko koordinatzailea. Eta, saiatu ginen klabe batzuk ematen, alde batetik lehenengo azaltzen. Hizkuntza eredu neuronal hauen atzean zer dagoen edo nola funtzionatzen duten pixka bat azaltzen. Saiatu ginen lehendabizi, bildur batzuk ere kentzeko. Ez da, almen ikaragarriak dauzkatela, hori ezin daukatu, baina
modu jakin batera eraiki dira, eta hori ulertzea importantea da bildur horiek ekentzeko. Eta gero bestetik ikusten genituen zenolako inpaktuak izan ditzaketen euskarazko edabideetan, ezta? Eta batez ere saiatu ginen ze aukera berri, ze aplikazio berri sortu daitezken, ez? Laburtzaile automatikoak, estilo zuzentzaileak, ez bakarrik zuzentzaile ortografiko, baizik eta estilo zuzentzaileak, galdera erantzun sistema oso aurreratuak, albisteak sare sozialetan topatzeko edo pilpilan daude gaiak harrapatzeko teknologia, holako aukera ugari, ez? Eta joan den, astean ostiralean izan ginen berriak bere 20. urte hurrenean antolatu zuen Midas elkartearen biltzarra antolatu zuen, eta bertan Bizent Partalekin egoteko aukera izan duen Bilauebeko arduraduna, eta erakutsi zidan zuzenean nola ari diren aplikatzen. Eta katalanezko edabide digitaletan hori ari dira ChatGPT-aren aukerak adibidez aplikatzen ari dira, ez? Eta, errealitate bada, eta horri heldu inbertzaio. Gainera justu aipatzen zenituenak, edabideetan aplikatu daitezkenak, aplikatzen dabiltzanak, beste hainbat tokitan badutela zerikusia sorkuntzarekin berarekin, ez dakit albisteak eurak sortu, ez, idatziak eta hizkuntzarekin lotuta ere bat horrelako asko sorkuntza, kasu horretan ere ez dakit, ez, kantuak ere sortzen, bere horretan sortzen ikusi ahalko ditugu. Ikusi ditugu, ez da, bai, azkenean datuak balin badauzkate, adibide asko ematen badizkiozu makina horri, bero berak hori sortzeko gai da, eta segurazki abestiak eta egiteko kapazak, badira, eta uste dut tontan ere baudela horrelako plataformak. Hor ikusi behar da, pertsonon, gizakion, gure balioa nola zin izango den, ez? Eta nun jarriko dugun indarra, ez? Sistema ere baukate arrisku bat, ez? Oso onak direnez, gure lan albo batera utzi dezakegu, ez? Eta uniformizazio bat ere eman daiteke, ez? Pentsamendu bakarrera ere joan daitezke eta gauzak modu bakarrera egiteko bide batera, ez? Hor bai ikusten diola nik arrisku handienetako bat, ez? Eta orduan, hor bai izan bargea jakitun, makina bat egin behar dula eta esku hartze bat eskatzen dula, ez? Edo baita ere, segun ze adibideekin entrenatuta dagoen, hor ere aktuatu, ez? Baina, gauzak ikusteko eta parte hartzeko eta esku hartzeko moduak aldatuko dira. Zu gizartea, jendartea badela konstiente guzti honetaz, herritarrok ez dakitez, nola erreparatzen digun honi? Irutzen mugitzen garela entusiasmo izugarri batetik negazionismo moduko batera, ez? Hori munduaren akabera iritsiko dela eta gizakion akabera eta olako gauzak entzuten dituzu, ez? Eta gero ikusten dituzu baita ere, mundu hontan oso barneraturik dauden eta dirutza jarri duten jendea, kritikoa salduz, ez? Eta, pixkat txokantea da, Elon Musk bat adibidez, agertzea OpenAIren kontra segurazki, bere interes komertzial batzuk ere izango ditu, ez? Orduan, pixka mugitzen geha eta arte horretan, da nik uste sartu behar dela, arrazionaltasun pixka bat, gauzak ondo ulertzeko nahi bat, nun ikusi aukera guztiak aprobetxatu, araudi hon bat ere behar da, dudari gabe, Europako batzordea horretan ari da, kritikak ere badituena, esku hartze gehiagi egiten duelako eta horrek teknologikoki aurrerapenak mugatu ditzakelako, eta nik guk uste du bi bidetan landu behar dela. Araudi bat beharrezko bada, baina aldi berean
askoz gehiago inbertitu behar da. Bi hanka horiek landu behar dira. Okerrenean edo adimen artifizialaren mugak hori esek izango liratezke bai finantzazioa nolabait laburbilduta eta etorrez daitezken legeak eta araudiak? Bai, hori da. Ongi aztertu behar da, euki ditzaken erabilera eta eragin negatiboak. Europako batzordeak identifikatzen ditu, nolabait arrisku maila altuko esparruak zintzu diren, biometrika dira, edo hautapen personalak, edo epaiketak ere aurrera ematen direnean, holako nolabait alborapen arrisku handiak dauden tokiak ez da ondo intervenitu behar da, ikusi behar da, algoritmoiek nola garatu diren, zadi dauzkaten eta bar. Baina aldi berean, aprobetxatu behar da dauzkaten potentzialidade guztiak, gizartea hobetzeko eta enpresa hobeagoak egiteko eta administrazio gertuko eta modernoago bat ere egiteko. Ez nik uste hortik joan barko lukela norabidea. Eta bukatzaldera heldu diegu, etorkizunera begira zerekin topa gaitezken ertz ezberdinei, orairen partetik berriz, zer dator aurrera begira? Guk momentu honetan erronka handi bat daukagu eta elkarrezketan aipatzen joan naizena, eta da hizkuntza eredu neuronal erraldoien hauetan ongi kogatzea eta gure ezagutza propioa garatzea. Eta horretarako, lehen aipatu den proiektu bat, ikerketa proiektu handi bat lideratzen ari gara, teknaliarekin eta hitz zentroarekin, eta gero beste proiektu bat ere lortzen nahiko genuke Gipuzkoako Foru Aldundian, eta ideia da konputazio ahalmen txikiagoarekin eta entrenamentu datu gutxiagorekin kalitate goreneko teknologia sortzea eta GPT-aren atzean garatu diren azkeneko teknikak ere aplikatzen joatea. Hauek sistema hauek adibide asko dituztenez, ez dute behar hainbeste entrenamentu datu espezifiko gero teknologia oso ona sortzeko. Orduan, nahi ditugu teknika horiek ere aplikatu gurean. Eta hori da, esango nuke erronka handienetako bat. Bigarrena, adibidez, industria kultural eta sormenekoetan, administrazioarekin proiektu asko ditugu, baina nahiko genuke fabrikazio munduan eta industria munduan gehiago barneratzea, gehiago kostatzen da. Adimen artifiziala ongi kokatzen da, baina gehiago datuen predikzioan eta antzekoetan, eta uste du potentzialidade handia duela. Eta gero hirugarrenik, POCTEFA deialdira, hori da mugaz gaindiko proiektuak laguntzen dituen Europako deialdi bada, Linguatek proiektuaren bigarren aldia aurkeztu berri dugu, eta hori lortu nahiko genuke. Euskararen garapenaz gain, aragoiera, oksitaniera eta katalaneraren garapen teknologikoa bultzatzeko proiektu bada, adimen artifizialaren azkeneko teknikak aplikatzeko, eta hori ere lortu nahiko genuke, eta hor, erronka nagusiak horiek. Eta gero, lantalde gaztea daukagu, lantalde bikain bat, eta hori sendotzen jarraitzea eta mantentzea. Hori ere, helburu hori ezin da ahaztu, eta egia da, orai zerbait balin bada, lantaldean ditugun pertsonen ahaleginari esker izan da, eta izango da, eta hori saiatzen gara oso ondo egiten. Badira, asmo handiko erronkak eta nahiak jarraituko ditugu gertutik, eta ziurrez, emaitzak iritsiko dira, mila esker Josu gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Eskerrik asko, gomitagatik. Eta horrela ditzi gara albistegaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro, 11 puntu daudela esperagarri garatzen daizen.